Ikusten dugula jarraipen oso zabala izaten adira orokorrean, bereziki lehen arretan, eta horrek erakusten duela zelako larritasuna daukaten arreta maila horretako langileak. Hortik aurrera salatzea ere, zerbitzu minimoen interpretazioa abusuzkoa izan dela, milaka langile geratu diala gaur egun greba eskubiderik gabe. Hortik aurrera salatzea, Osakidetzak dauzkan arazoak estrukturalak diala, pandemiaren aurretik datozela, eta ez degula ikusten borondaterik Osasun Sailaren partetik konponbideak emateko edo martxan jartzeko. Orain dela urte bete, azkeneko greba eguna deitu gendun, hortik aurrera mahai negoziatzailea erabateko blokeoa dauka, ez dago edukirik, eta aitzaki bezala Osakidetzak behin da berriz erabiltzen du pandemia eta langileen eskazia beste egoera batean aplikatzen oso zailak izango liratezken neurriak hartzeko, hala nola pakak irekita ukitzea medikurik gabe. Azpimarratzea edo salatzea langileak erakarri beharrean aldendu egiten dituela Osakidetzak lan baldintza prekarioak direzela eta bitartean ikusten dugula zelan aseguru pribatuen kontratazioa gora dijoala etengabe, eta baita ere Osasun Sailak osasungintza pribatura eta azpikontratetara bideratzen duen kopuruak bai. Azpimarratzea 2023an 122 milioi bideratu zitula Osasun Sailak enpresa pribatuei, hori ere privatizatzea dela, eta hemendik dei bat egitea sailari behingoz negoziazioa berreskuratu dezan eta benetazko konponbideak jarritzen mahai gainean.